Derioko seminarioan irakatzi euskan Karmelo Etxe Nagusia. Karmelo Etxe Nagusia izan neban, izan gendun gure kursokoak, Derioko seminarioan euskera irakasle. Da, euskera irakatzi euskun lorategien, floridezioen bitzartez. Bat, Bizkaieraz bat, eta Gipuzkoa. Da, berak orduan zegoan, horrengo baliabiderik baina, hori ziklostil sistema hori, egoan, da, horan da, kartulinaz, kolorerik eta kartulinaz egindako liburu, artizau liburuak, eskuratu euskuzan eta horregaz, zoranak ikasik entu. Da, begira, zezala dut zuen, niretzat, gero gramatika irakasle izan da, zezta, nire bizi guztian, baina gramatikari ziurrena niretzako izan dira gure ikasleak. Bizkaikoak, Gipuzkoakoak eta gero iparraldekoak. Horretan ikasile duzan Derion. Lehenengo seminarioan, eta gero, Derion ikastaroaren bitartez, horrek lan duen duzen izan. Belaunaldi zorioneko bat izan da. Zorionekoa, diktadura denporan ikasi denduara, ikasteko zorioki denduara, txiuskun ikasten. Beste gitxik ikasten duan, da, nireuk bintzat ez dutelako jauzi bat ezagutu, alzentu hartzen. Zuzen arrora etorrita, esango dut, Agustin Bastaretxea. Agustin Bastaretxearen horre Udaleko bibliotekan ateratu zuen edo ateratu kartel horretan agertzen da, zer bat, ezta? Azalean agertzen da, sareetan eta ikusten da, horretan bat, ezta? Bersoen, pasinioiko bersoen, azara. Dago Gipuzkeraz. 1776. Dio Bilbaon argitaratu zirela. Ez bezaten, non argitaratu ziren. Baina, ekin behar duguna da, 1776, hori indipaino beto daki nendago historia bideo batek, jesuitak erreinuetatik, Espainiako erreinuetatik, jaurtigiak izan zitea, ezta? Eta Italian amaitu edo da gure jesuita ilustertik. Bat esan, Sebastian Mendiguru, hori hartu hori esan, baina Nafarro aldean ibili izan gehiago, eta beste esan Agustin Carraberas. Gauzan Hernaniarra, baina honek bere lanik gehiena egin eban Bizkai Gipuzkoetan. Eta konturatu naz, askotan idatziz eta sekula horren gainean zekusen egoten baina konturatu naz, Agustin Carraberas hauen 1700 konstituzioan jaizozan. Eta gero 1700 da 17 huelta horretan. Eta 17 huelta horretan hil zen, baina Italian bizajoa, edo Italiako zer baten, tristesiak eta gaixoa jota. Hori batez bezango nuke urrundu behar lan tristesiak. Da, aldiz, gurea, Agustin Bastaretxea, aurretik arrazan. Eta 1700 urtean jaizozan, 1700 urtean. Eta, amaseian sartu zen ordenan, konpainian, eta gero filosofia eta teologia zituen, eta gero Orduñako kolegioko buru izan zen. Eta honek ostera, ez dagi uzelen, baina hau harina hil zen. Jesuitak jaurtigiak izan baino, mira, zazpirun da, 17an okera Espainiako, honek eta Aitala Arramendik eduki ben zoria, hori baino lehentzuago, hilteko. Zoria niretze, 71 izan. Gazte, gorko parametroetan gazte, 71 urte gazte. Da, lekitxion nintzen, zazuerte diak egizituen. Bere jaioterrean, erizotzian izatea. Eta honen ezagun batzuk, batez bersoak eta horako ziren. Ezagun da, itxasaldeko bizionazkara, da seguru asko, kantua eta maitzeko zituela ez da. Zer, erregioaren gainean dira, baina bersoz.
eta da, gizonaren akabuko lau gauzak, 1980 hilda osteak publikatu zuen. Eta gero, anima penitente baten negarrak, eta azken baten guztiak dira, versos, koplas egindako zera. Da, guk ezagutu dugun Agustin Bastaretxearen obrarik ezagunena da, Jesukristorik endu ezkero, azten diran, bersoak. 60 berso dira, 60 hau, berso luzeak. Azken baten zer da? Azken baten da, Jesukristoren erlijiotzaren inguruan berso bidez kontatzea. Berso bidez eta esango neuke teatro ikuspegi batekin, ez da. Zango dute dialogoa dela dago eta kantatzeko. Nik akorduen daukat, magisterio irakasten, soldadutza egin ostean, hasi nintzanean Derioko Andramari irakasle eskolan, lehenengo urtietarik, erabilun inguruan baiukan hori, herriakin zabaltzeko eta tradizioa apur bat edo alegin bat. Eta hor, erabilun, erlikino kontuan bebai, eta ermiten kontuan bebai, nik esan egon, egin behar dut dagoelako kuestionario antzeko bat, behinola gerra horrean, biturien, gure Manuel Eponan egiten antzera, eta gure ikasleak oso euskalduna ziren, hemengo lekeitzio edo inguruetakoak, lea ingurukoak eta Markin aldekoak eta Bai aldekoak eta asko ziren notuen, larroi garen amarkadan. Gentiak, ekizen, Franco Hilbarrei, hizkuntzen euskariaren legeztapen horiak bidean egoan, dagoen horrek erakarri zituen jente asko, titulu batera, baina oso zuetea zen ikasle oso euskaldunak eta goiti bere euskalduna zirenak egon ziren. Gaur egongo dire, gaur badagoz, baina zuete hori eukilindu eta horren bitartez batu gendu zen paperean edo grabautoran batzen gendu zen herri jakintzako gaia, izango bersoak, balada batzuk bebai, bersoak gehiago, eta herri koplak eta horretarikoak bebai, eta eleiz kantak bebai. Eta eleiz kantetan, sarrizen ikusten zirenak ziren, da nik orduintza sartu zen, nik hori, ez dakit nik txikitan entzune murrako, Aste Santuko misioetan eta ez dakit ikasi neban, ez dakit akorduan. Jesucristorik entu ezkero pekatuagaz bizitza azten dian, horrek kopera, ez da. Baina, orduan konturatu nintzen, ez 60 berso, baina, 10, egoan jentea, edadekoan, batez ben eskatila ziren gure, herri jakintza biltzaileak, baina euren etxeetan edo auzoatan edo, baziren, euren guraso izeko osaba inguruetako jente euskalduna buruz egiz izanak, ez da. Eta horrek, behin da barri badertzen ziren. Horrekin zer esan gurela. Horrekin esan gurela, Agustin Bastaretxearen Pasiñoi Santuko bersoak idatziz irakurri ez ziren askok ez ebesan irakurriko. Baina entzun eta kantatu, entzun eta buruz ikasi asko. Arrez, gero, azkenik, zezago entzun, bilintz edo bersolari bat zuen lanekin, esatu izan diren agente askola, gozondin hobe, arade batekoak, hain lekutan entzun eta gero bersoak buruz ikasi dituenak. Da, ben gehiago, hori, harik eta mental hori gehiago egiten zan. Gaur baino, gaur gauz papelaren adi eta beti piratzen gara gehiago irakurtzen dugu. Horrek ez hori dau, Agustin Bastaretxearen pasioia izan dela, bizi izan dela, jentearen gogoan, bertzo bidez. Hau, euskararen, pastez bekosta partean, euskararen gizarte honetan, iparraldeko Siguru eta Donibane eta hortik hasi eta beste bazterra baina iparraldetik da indartzuago,
egon da hori, berso bidez, kantu bidez, kristau doktrina, edo doktrinaren esanak, erakusteko ahalegin hori, ez da. Horretan, zen daigun, gure eleizkizonak ondo jakin da bera zurrak izan direla, horren baliabide metodologia horregaz baliatzen. Bueno, hori izan da bide bat, eta beste izan da, kristau doktrinatan askotan, da hori bai ezagutu du, itaun erantzunen edo itaun erantzueren sistema hori, zera, hori, Frankoren aldian hori izan arrazota egon, bintzatare txikietan eta guk hori ezagutu izan dugu, jainik ere zitaren doktrina horrela ikasi izan dugu. Itaun erantzunen hori sistema zarra da. Buruz josteko eduki beharrezkotzat joten izan dira eduki. Eta kantuena da beste sistema da. Egin dut, alegin bat, eta zer dakigu pasioi santuko bersoen buruz. Zekaro, daukagun esarretara jota daukagun agirizen dagoena da gipuzkerazko bersioa. Jesusko gure jaunaren pasioa euskarazko bersoetan Jesusen beraren bihotz maitetzuari. Bihotzarekin batera ofrendatzen zaio. Aita San Ignacio Loiolakoaren seme A.B. Agustin Basterretxea. Bilbaon, hoxe. Hau, agertu zen, edo hau esan egin da, honen jatorrizko pliegoa izango zen, esan liburua izango, pliegoa izango zen, lehenago bat emizue bat, lau sei sortziko pliegoetan imprimatzen ziren, eta zabaltzen ziren, da holan jakiten ziren, zer asko. Da, honen alde bat, ojer Espainiago dago Koldo Mitxelena. Eta horretatik, gipuzkerazko berzio horretatik, baina Bilbaon imprimatu izan bazan, non ez da esaten, claro. Errealiaren eta zensuraren bideu izango ziren, eta orduan non ez da esaten. Baina, argitaratu ziren, eta zabalduko ziren. Eta berzio hau zabalduko zen, gipuzkerazkoa, seguru asko, Gipuzkoan eta Nafarroan gehiago, Bizkai partean, bai. Karo, eta orduan non dago Agustin Basterretxearen Bizkaierazko berzioa. Zer, karo, Alfonso Irigoyenek atara eban, berroita emeretzigarren urtean, nebi aiotan dik urte ditziren, berroita emeretzigarren urtean, atara eban berzio bat, Euskal kantak liburu bat, Euskal Zaindiak, gerrauztik urte, gildurti horretan, horako salbokondukta bat dukan, eta gure askue jauna egoan buru, eta, esan egun, konpontzen zara, orduko agintarik ez, bat ez, elizmundukoak az, eta Euskal kantak izeneko, iburuzkoan, nik etxean badabat, bastaren baten, ez dakit non, karri dute, eta Euskal kantak horretan, amazazpigarren horreatetik aurrerakoan sartu eman Jesucristo gure jaunaren pasioia. Alfonso Irigoyen. Nondik arraio, eta honek egon dauz bidien, seguru asko, mila zazpireun gaiduruk eta amazazpi buelta horretan edo agintxoago egongo zen Bizkaierazko pliegu hori, edo, ez dakit, ustein urtetan, baina hor non bat izango zen, lehentxago segurutik, pliegu hori galdu bazan, gero horren segida nondik izan da. Horren segida, esan eban, bertzo honek, eta hau nik zekaren, Olaetxearen Kristinauen doktriniatik hartu dira goz. Olaetxearen doktrinia, Kristinau ben doktrinia izan da, lehenengo berzioa izan zen, mila zazpirun da hiruan edo egin zen, Kardaberazek Bizkaieraz eukan urte berean,
zelan bai, berzino bi agertzen dira, baita aita Kardabera zen, edizioa Bizkaia zen, eta bestea Olaetxearen. Baina Olaetxearen 76koan, hirurogeita hiruko horretan ez da agiri. Kardabera zen horretan be ez da agiri. Eta orduan, zeinetan agertu da zekaro. Danok akego hor, egin zirala, edizioa egiten zirela bat abeste geratzen, asko egin zirela. Zeretik, Olaetxearen, Bartolome Olaetxearen doktrinetxuak argitaratuz azkenean aztetetan. Aztetezan, oinarrizko berzinoa, gaztelaniazkoa, da hori behartu zen orduko bestseller, hori bihurtu zen, beste guztien gainetik. Eta horren euskarazko berzinoa, lehenengo horretan, ez da agertzen. Pasinoan honek, Alfonso Irigoyenek aitatzen dituen, pasinoen bersorik ez da agiri. Eta nondik zeinetan eta horrezetan ekin deutzat, bai zareetatik eta, zekaro, honek edizio guztiek batuta behar bada egongo dira ez oinarrizkoak edo jatorrizkoak edo euren kopizak egongo dira gure Derioko Labago Zintasuneko bibliotekan. Ze badago doktrinetan, orain joan jaku, baina orain zure arte, hemen ondarroan nabaden, egondan Jose Mari Rementeria, behar bat ezaguni egingo jatzue, moduren baten, da horrek atara eban Bizkaiko doktrinen azken baten azkeneko irurogeigarren urte gultara arte, doktrinen guztien katalogantzeko bat, kotxen ezaguan eziko. Baina horbe baten aitatzen da, begira, hemen agirira liburutxo honetan dauzen erantzian edo erazkinen artean sartu ziren pasinoiaren bersa. Azken baten, nire egiten alegina da, ikusiko ditutia. Historia celebrea, ez da? Darkonzo ondo kontatzen dugu. Azken baten, badago jatorrizko berzino bat, Olaetxearen edizio batzuen bitartez ezagutzen dituguna, ikusiak izango da edizio ditxarrena da 1856koa. Aurreko mendeko 76. urtetik 56 urte asko pasau dira, hiru mende lauden edo horako zagatizta. Orduan, hasikerako bizkairazkoen arrastorik ez da. Egongo dira non baiten, egongo dira non. Baina, nik, ez dakit, gure Sancho de Sarbion, Koldo Michelena, Derio bertan ez da horren arrastorik. Behar bada, benako abade jaunen bat bere bibliotekan eukiko da, edo behar da. Hori, orduan, esan dut, lehenengo berzinoa argitaratu eta zabaldu zana zen, Relief egunkarian, Revista Internacional de Estudios Vascos horretan, horretan maikagarren urtean, Julio Urquijo izeneko, jakitzu bat, bibliofilo handia izan dena. Da, horrek bere biblioteka on bat eukan eta horrek eukan namen zela. Da, horrek egiban, baina Gipuzkoako Kardabera zen berzinoaren transkrizio. Akatzakaz, baina, era euskaldunona zen, euskaldunona ikasia zen. Eta alegin egiban, zertzen, baina jatorrizkoa dagoen ez Donostian, jatorrizko Gipuzkeraren horren berzino horren barri, baina Bizkaikoaren barri, bigarren iturri baten bitartez. Berzino hori, hildu izan da, Delmazenean, Bilboko, Delmaz da zenien imprenta edo zilute gizan. Hor, 46an egin zan liburu horren, historia zelebrea. Da, Alfonso, dino, konformez nagoen editzi bat inizta. Dino, honek, Kardabera zen bersoak horretatik, horren Bizkaiazko berzino dara, horren ostean egindakoa. Eta nik horretan bat ez bat. Ez dakit, azken baten,
Gauze bat zelan kantatu izan dira hor denboraren prezuz berbak eta zairak eta aldatzen joaten dira, ze ahosko transmisioa oso dantzaria da notako gara. Da, nire hor konturatu nazena zen, lehenengo eta behin titulua bera. Kardaberazek, Jesukristo gure jaunaren pasioa dakarren horren, Olaetxearen ezagutzen dugun bertsiorik zaharrenean agertzen den izenburua dela, Jesukristo geure jaunaren pasioia, legitzioko berretan gauzatzen dagoen moduan, pasioia euskerazko bertsuetan. Azken baten, gero, ohar batek egindako bizkairazko bertsioa ez da gipuzkoeratik bizkairatik, ez. Da, azken baten, del mas edo dalako abaderen batek eukan pliego hori 19. mendearen lehenengo esan daigun erenean edo eukan. Eta horrek ira daukagu zen zera, ez da. Eta gauza bitxi batzuk, ez da, ez dakarte, zeri baina. Eta lehenengo berso horretan bertan, ez da. Jesukristo hori kendu ezkero, pekatu bakaz bizitza, pekatu bakaz, ez pekatu bakit, ez da. Ikusi dezuan, baldin espadot negar egiten, areskua dut bizitza. Baldin espadot negar egiten, hau gipuzkeran, gero orduko garaiak izan zen, ez baldin badet negar egiten. Baina bizkaira klasikoan, baldin hori aurrean ekintzen da, baldin ezbadiretan, baldin espadot negar egiten, arriskua dut bizotza. Hau originala. Zezango, originalaren kopia bat da, transmisore olaetxearen doktrinara. Joia bat da. Da gero guztiok lagun, kantadu baigun, ez kantadezagun, beste gure ikuserazko horretan daukagun, zera ez da. Bere benazko erizotza, hori da. Beste berezitasun batzuk da. 5. bersoa, ez da. Eguben santua falonduan, bere lagun zitu zala, Jesusak hiru disipulu bai, berba egin eutzen honela. Triste nagota lori bota. Gesemaniko hortu santuan, auspaz lurrian jarririk, esketan eutzen libraule izala, aitari kanisa hartari, ez da. Eguben santu apalonduan, ez da. Hori 5. bersoan, gure Kardaberazen kontuan izango ditzakete, ez da laugarrena da, laugarrenean dagoela uste dut, ez hirugarrenean, ostegun santo apalonduan, beste berzioa, ez da. Hiru disipulu bat ditu bat, beste disipuluai Jesusak, Jesus hitza, Bizkaiko tradizioan askotan erabili izan da artikuluta guzti, Jesusak. Esango dut, gure ipuinetan, herri ipuinetan agertu izan dira moduan Perua eta Marilla. Gaztelaniaz, askotan artikuluz, el perro y la Maria, esan da moduan, Bizkaiko tradizioan artikulu hori bizi-bizi izan da. Hori da, ez dakit nik izoko erretan esaten badira Pedroa edo Pabloa edo horakoak, baina Durango aldeko berbetan da hondik esaten dira eta Urtailan bertako berbetan bai eta gero, esango zuen, gure Jesus unearen jaizotzia dalata, dagozen Gabon kantuetan, Jesus unearen jaizotzia dalata, Jesusa, askotan agertzen. Baina, begira, gure bastarretxeak, 18. mendean ben, Jesusak hiru disipulu baina. Artikulu du, hau arka izan dira. Biro bat ez ezateko, baritzatu interesetako eta nire asko guztetan dut, eskolako bitxitasunak, ez da. Tristen agotan, gero, urrego berso baten, Gesemanik, lo hori gota egizu hemen gaubela. Egizu hemen gaubela.
Gaubeli egiten nik ezautu, zuek ezautu zenduen batzuk, ez da, gaubelia. Baina berba hori zaharra da. Karo, gaubelak eta gau bigirak egon dira. Gau bigirak, hori Fray Bartolomek eta kontatzen duzu ez horrek, apuret gazte munduak egiten zituen erromeriak eta gehiago zigortuak edo, sartuak edo, zorrotzago begiratuak ziren aldizetan, gau bigirak egiten ziren askotan, osaren munduan, hartazuriketak eta, batera egin beharreko biharrak etxikoentzako bakarrik asko zirenak, baina auzoetako gazteak batzen ziren, ezta? Da, horrek, gau bigirako batzuetan, igual urgo goizaldean gustatzen ziren, da horrek bereiziak zorrotzago begiratzen ziren. Ostera, erizotza bat zego, egoanean, erizotzia, orduan izan gaubeliga egitea, ezta? Gaubeligarena, kontua da, hemen kasu honetan bizitago Jesus, baina egizuenen gaubela. Jesus, Getsemaniko hortu horretan eman 3 disipulaz. Da, ez dino egizue, Gipuzkoaz dago egizute gaubela. Baina, dino egizu hemen gaubela. Hemen dago beste bitxitasun bat, Pelea eta Artibaiko euskera klasikoan ezagun dela da. Egizu hori zen, zu edo zuek formazare. Ez da bakarrik, izan daiteke zu edo izan daiteke zuek egizu. Zuek irakurtzen badozu ez zozu irakurriko, baina kuriositatez, gure Fray Bartolo, hori Etxebarriko zeina zen. Hau da, esan leakoa, esan Artibaikoa, ez da, urrengo Ibarrekoa zen, ez da. Baina, behin da barriro erregabiz, horako, ariz formak, zu atzizkiaz markatzen dituena, baina zuei, plural aktiboari, jagok esan, ez da. Baina, behin da barriro ikusten da, hau, arkaismoa, gaurko ikuspuntutik, arkaismoa esan arkaismoa zen, 18 mende beranduen dauz. Auspaz lurrian jarri, ez eta gertzak librau leizala, libra zezala, librau leizala, kero librara. Librau leizala. Ele hori da, hiruaren personako horrizko formaba, aritze, subjuntiboaren formaba, hori da forma zaharra. Bizilan, bizirik euskera bizian, gure, aldi honetan, bizirik eta formaba, ez da. Beste bitxitasun bat, beste horren, izerdiotza, aurpegi janta, bizotza penen artian, triste harimia, gorputza larri, agoniako transian. Agoniako transian. Agonina gaur ez daik esaten da. Baina agolina esaten gaundino leku batzuetan. Ez daik esaten zen da. Baina agolinan egon, edo agoninan egon, ez da agonia esateko erabili izan da. Zer baina gaztelaniaz da agonia, baina euskeraz hori agonina, hori da mailegu bat, edo erderatik hartu dena, baina mailegu zaharra ez da. Trantzian, hori de forma zaharra ez da. Baina alan bere eguan firme aitaen borondatian, Genitiboa, gramatikaz, beti irakurriko klasikoetan eta gure modelek eta ez aitaren. Ez, gure bastarretxearen berbetan, aita genitiboa, norena, aitaen. Eta hori aitaen, gero da, aiten borondatian. Ikusten badozue, Kristinauaren doktrina, da Kristinauaren doktrina, baina en singularraz. Ez haren singularraz, eta izpiketan ez enotan. Baiz, no? Karo, nangoa zan gure Bartolomeo Laetxea. Baitzan urrungua, ere zan, horreta dago, gero dago, urbelua, gero dago Ailusti eta hurren berrizela Munikibar. Munikibareko zen. Naiz eta gero, ez dakit, bizkaitu beste alderdia, gure partera, nubizalde horra etorri izan, Elaukarizela eta gero, Bilboko ospitaletara. Baina beran berbetia zen, urrekoa.
torri ziren, eta onduten Nazarenua beritxon Jesus hemenetera aurkitzen. Hemenetera, kaso zen encuentra. Hori, berbaileko modu hori, kanpo, eta hoi zenbat dirala Judas edez, hemen dramatizazio dio dago. Hoi zenbat dira Judas edez Kristoen adizkideak. Kanpoti lastan, barruti saldur. Kristinau falso, harima gaizto, pekatari traidoriak. Ikusi, zelango berbetako, zelango garragaz idazten dugu, ez da. Orduko gure, ereizatara joia esan gizonak, baina endari izango ziren, lekizioen eta inguruetan be, kantari hobeak eta indartzuen kantatzen ebenak, negarran puluz kantatzen buruko berso, ez da. Bueno, erantzun eman Jesus maitiak, zeinen bila zatoz ona, baina hau erantzun geutzen, bere bila datozen gudari. Zeinen bila zatoz ona. Ez zatoz. Da beste gauza kurioso bat, ez dira noren bila, zeinen bila. Zegeitik, claro, eurak lau ziren. Elementu identifikatuak ziren. Da, gaur egun, zuen basaz ondarruko erbetan da, telefonoz eta zein da esaitxe ezanik, nor da esaila zuen, zein da naztauta dago zein dana. Batzutako zein da, kien eta beste batzuentzako minio zein da kuartz, da? Osa, ezagunen arteko zein. Baina kasu honetan, zeinen bila, ezagunen arteko gutariko zeinen bila. Hori da beste bat, eskatzen dau, berak, enesueni, kateaz lotu, gura, ara hemen dago ez da besterik, gura dozuen gizona, joateko ez dut nik sokabiarrik ez heldu lagun nilana, eskubetarik lortu egin ezan. Gura dozuen gizona, joateko ez dut nik sokabiarrik. Osa, no necesito que me haces. Hau hori dino behar, zaun egiteko erko behar, eniko tu biarrik, ez dago nik sokabiarrik. Sokabaten behar izanik ez da beste. Behar izanik, Osa, euskera zaharraben, sistema eukan zoraga ez da. Hola jarraitzen dau, zera ez da, dolako. Bakarrik, eta gero, esaten dago, bere disipuluak bildurtu ziren, eta disipuluak euren maixua ebenean alan ikusi, lotuta, bakarrik berailtzita, joan zidian irezi. Pedro etorren bere ondoren, baina hau bere urruti, horrek utan, ez da. Gero dator, kaifasera, zerendaroen, eta, hau da, irurogei bat, bersotan, garzino batzuetan irurogei dira, beste batzuetan irurogei bat, baina jatorrizkoan zenbat dirian, nik esango duke daukagun garzino horren arabera, dala irurogei entziko dira. Beste, hamusika referentzuan dukan beste bizitasun bat, hau ez da, askotan zertzen dara. Dino, baldin deungaro berben, zenago tribunal baten aurrean, Jesus, ez da? Aurrean, Caifás eta ez da. Dino, baldin deungaro berba egin badot, Osa, ez hitz egin baldin baden, baldin deungaro, baldin aurretik, baldintza perpausak da ziren. Deungaro berba egin gauzten, nire esaten da. Eta gure kasiko da esan da. Txarto berba egin. Deungria esaten da egitean, deungria, hori begaldu zan da. Nik zubertea, ente euskaldun artean, pasaritzaren munduan da duteko, morganen noan ikasi, bai aurrai bai aldean bai, deungi hori deungi. Osa, gazindak diferentzia, deungia da, txarra edo gaiztoa baina, ondino geizak, deungia. Deungaro berbein hau gure mogel klasikoetan esan da. Deungaro berbein, txarto berbein izan da. Deungaro berbein egin badot, errazua emon egizu. Errazua emon egizu. Baina ez badot, dino Jesusek, ezetan bere erratu,
Zegaitik arren, berba egin arren onan traketan oso. Ezetan bere erratu, baina ez badot ezetan bere erratu. Osa, gauza, berba okerrik esaten ez badot. Zegaitik arren, mesedez, berba egin arren onan traketan oso. Berba egin arren onan traketan oso. Guk berba egin arren zuntzako gauzer da. Konzesioa bat ez da. Berba, konzesioa. Baina hemen, berba egin arren holan tratetia da, berba egin dodalako. Osa, egitearren, baina egin arren esaten izan da, horra berra dago. Osa da, kausal bat, baina iragana. Da, hau da, marabila bat hau testu. Ez da, tamalez bere astartu izan, beti pasadalako, hor, erdi izariak, ez da. Egin batzen da, ditzagu. Gero, 18. da hoxan alazkenengoa, 18. bersoa, 17. lehenko. Indazu, Jesus bihotzekua, zeure sufrimentu hori, jakin dalidan eroz ezeran penetan, emongo dodan arpegi, parekatu bagaz bihotzosuaz, enemigo handizenari. Enemigo izan esartzen da bildurbari. Hori da beste zahartasun bat. Geroago, idazleak apur bat Larramendi ezkero, pixka bat garbitzen hasi ziren, azken batean etxaila bazan Gipuzkoaren eremuan, Bizkaikoetan arelizioa, baina batzuetan enemigo esartzen da. Arelizio, daldalako baitik, enemigo. Enemigo behar bada, arelizio baino hitz indartzuago izango zen, horako dramatizatzeko. Indazu, hau zuek ez duzu izango. Egoidazu esateko, baina indazu da oso klasikoa, lehen normal izan izan. Behar da Gipuzkoan eta harina galdu zen, baina hor bueltan indazu, baina klasikoa da. Euskera osokoa. Baina 18. behar da Elizan entzuko zen duen Joan izan zarieno, azte santuko misino eta horako. Damudot jauna, bihotz guztirik, zeu alan ofendidua. Ez gehiago pekaturikan neurekan goiko horaztanaz. Larda kulparik, beto zagaitik, pena horiek nigana. Nik hau kanta izan dut, damudot jauna, bihotz guztirik, zunai gabetu izana. Hau izan, ari bakortzen ez morrako ere izan ez da. Hau izan, bihotz jauzgarria edo. Bizotza, ukitzeko zera ez da. Baina, karo, hori asko irakurri izan dugu, Frantziskotarren liburutxoetan, hainbat misio kantetako, Frantziskotarren bat dagoz. Baina normalean beran dago. Eta, nire erezien hau izango ditzateke, berziniorik zaharrena. Hau da, Bartolomeo Gaetxearen doktrinan, baina Agustin Bastaretxearen idatziz edatu zen. Frantzisko Tartan, nik ez da, 18. mende edo 19. mendekoetan, Damugo jauna bihotz guztirik zeu nahi gabetu izana, nik horan ikasi du. Baina, zeu alan ofendidua, ez gehiago pekaturikan eurekan goiko erazten. Hau, kalko oso bat da, 18. bersu ezan ditu da. Da begiratu gero, zelango transmisioa eduki da, azken baten, herri kantak, herri bersoak transmititu izan diren modu berean, erriz misio kantak bat ez be, epoka horretan, zehartu egin izan dira, ez da. Ez dut honen gehiago luzatuko, ez da, baina, bai, gero aipatu, zer nonbait irakurtzen da, karo, manifestizekaz, pasaudan moduan, eta bersoz egin diran berso asko, gero kopiatu izan dira bata, eta kopiatu izan ditu, da, eleizetan edo eleizizon batek, edo damalako urreko kopiagileren batek edo, kopiau izan ditu eta kuadarnoetara, eta hortik sortu da,
transmisio bide bat. Askotan, katolizkoa joan zen. Pleguak joan ziren, galdu ziren, usera, baten batzuk bale horremen. Ixo egin. Kontua da, doinuaren bidez transmititu izan ganez, nik hemen Alfonso Irigoyenek, hau, euskal kantak horretarako kantatzeko edan, eta transkriptzen dut hau. Eta guzti, nik ez dut zuen ganteko, da ze neuk ez dakit buruz. Baina gero, bide bat ez esan da, gure Augustin Zubikaraik be, Ondarroan, badauka liburu bat, Agustin Zubikaraik, etxean badeko bazterren baten, baina ez dut pausera dut zen kasura, baina dago kantu bilduma bat, behar zareetan agirina, eta irudurei bersoak edo, bakite daukuz, bere bilduma horretan, kantu horroa eta bizak, Agustin Zubikaraik. Hore bere bizakoa, baina, ordua eta joan zen, ezta? Baina, ez da alperik galtzekoa, kosta erizetan eukri dauela, batez be, jentearen bizentzetan sartuta egon direla. Ero netako bezan. Askoz be, kantari hobeak eta kantu zaleak izan direlako kostako erizan, liorreko erizan baino, ezta? Hau, dino, soinua, komena, Aita Iturria Frantziskotarrak hartu dutzo, hau zarautzen egoan ezagutu neban bere dutoran, nos, Aita Iturria Frantziskotarrak hartu dutzo, Valentinen beita bertzo bat izan da. Valentinen beita nik gudarako zerbatu dutzo bere nago, kaset horretariko bat ez da. Baina, hau da berzino, baina, hane hemen irakurri dut, berzino bai testuenak eta bai kantuenak, kantetako modu diferenteak dauzela, herriki berrira, aldatzen izan direna. Ez dago berzino bakarrik, asko egoazen. Marik Esizekin, basetan izan da moduan. Lekeitzituako Marik Esizekin entzun gara dukaraz, zer dabetuko gero ibiltzigan, edo eurekin patutakoak, eta zoragarri dira, ez dago zer ikusirik, musika edo urdai bai edo bermio edo ez dago zen. Ez dago zer ikusirik dire, beste mundu bat dira. Da uste dut, ondi jobe, ez egin, uste bizidala, entzun abizan eban, Bizkaiko Foru Aldundiaren grandiako zerretzen, etorri zibiorako bertoko zerretzen ikanditzen, ez da? Hori, Italdik badago gai honen inguruan, Kandido Basagoren gaine zau zartzen dut. Ez. Baina posgarri zena da, Bilbon egon direla, eta imprentaren papera, imprenta batzuk papera, sekul ez dugu bidanbeste eskertuko, ez da imprenta batzuk egon zirela, zintulerizia kalian, bekorrio kalian, eta doktrinen ateran dizek eta azketan bakotxaren atzea, osan abade batzuk, hau bezartu, gehigarrizak, ez da? Zestan bakarrik doktrinen erakustea, doktrinen erakatzea eta gero kantatzeko eta beste bizitasun baten, ez da? Kontua da, Kandido Basade, nik ikarri dut baina joxean itxoetan dut. Irura liburu ditu oso polizak, baina hau 20. mendekoa da. Hau ez da, mazortzea. 20. mendekoa gerra aurreko idazle bat da. Gerra da, nik baino betez dakiko gozu honen geografia, baina nik erosiala izan egon, formato txikizen dago, erdiz liburutxua. Jesusen lagundiko eta Kandido Basadek egin da. Ze, karo, aldizkari bat ateratzen egin, eta hor asko idatzi da. Nire ustez, beti aitatzen dira, nahi bat duzu, dauzen Mari Garazkue, beti aitatzen da, base zenitez, gure azko resurrezion, aitatzen dira Aboitik, da beste batzuk aitatzen dira. Baina, erreligioaren irakaskuntzan, doktrinak erolako lantxoak egin dituenen artean, dago idazle bat dago, zoragarrietana. Ernite, batzuetan izan dugu zorrezin dugu.
baina berbaurria. Irakurri dugu. Mila behatziren da amabi. La editorial Bizkaia. Horra literatu zen, gero egitu zen. Gero, beste datu bat agorakoak, hain txikila ziren eta hain ziren karua ziren, izango, ateraldi zaretzen ziren. Bat agostu zen egin bizta bezalatzen zen. Eta hori behu zituen bere hori hartzen ez da. Bueno, Euskaldun Marimen onerako alne bantzuan biharrean hasi nintzanetik sartu jatan gogua ispilu txiki baten lez ipinteko aurrian euren Kristineu kizunan. Bizitza on baterako zuzenbidea eta batezme zelan ondotaren egin euren autorkuntza eta jaunartzia. Legikiak ateridatzia, seguru asko, honepe legikiak izaera barrorein dukan. Beran registroan dago zaun, baneku zan, hori garen dukan, baneku zan, zure esatzen duen baneku zan ikusten eban esateko. Baina, entzunez gero haitu bai, baneku zan. Bueno, anekotatxo esatu. Bilbo herri erratian horre nao, demizanian, eukiden duen, geure lagun pasiotar bat, hilzan. Ojerezpanago, zan Bolibarko zegia, zauru Bolibar. Baina, egoan abade, geria ditzen dutzen hau zogaten. Trabajo, hortzik dorenaz, handitxik orain eta geria. Eta, hoi pregunten, eta zaniga morrean egin bezit, pregunten, zu, Sabin barutarik. Sabin, horrek esaten duzak aurre zerena, dizentu, era, jaieta, beroi zola, esaten agura ginen. Esaten duzu zuek honik, akusan eta akusateta. Esaten, bitxi baino, baina esaten dira kontestu baten. Bata, eurek mesa ostean urteten egin, bertako emesiatik edo ermitxatik zerean gerian, gerena zauden, da jauna bentzu berorik ezan, bentzu berorek, bentzu. Hori gaur egun, entzu xo edo entzun behin, baina bentzu trinkoa ezan. Bueno, da gero, kontuak edo ipunak zaharrak zirenean hor bai ez dago, Laminiero, amortoko damia, joko zanien zugarra garizola, anbototik goizera, batera eta bestera, behin ikustena joan, behin nekuzan, eta behin enekuzan. Behin nekuzan eta behin nekuzan. No, bera behintzunak eta batuak. Bueno, hor dago zen, batuta da, bada zigatzi, zera baina, gure, zerak, 20. mende honetan, gure basale, zelan idazten dago, ezta. Banekuzan, liburu hau gitxi horretarako, liburu ez gitxi horretarako, eta batzuk euskerarik ederrenia, zake ez bat. Hau, esedezkeria bat, abeste batzeko, hau da bere burua, kapaltzeko, kapalkasunean erakustiko. Baina izanik, biharren bidean gauzak hainbeste azalduten ez da bezanak, edo behintzat gaurko egunerako zarrak eta karuegia, eta horregatik, danen eskuetara ezin heldu didiana, azartu naiz, euskera bat entzungo bizue, ausartu naiz. Bizkaia askapela klasikoa da, azartu. Azartu naiz, nahi eta haren erdi euskera jakinez, haren erdi euskera. La mitad de euskera izan da. Haren erdi euskera jakinez, euskaldun nahi Jesusegan deutzeran maitasunagaitik harrapataka eginiko liburtxo hau eskintzen. Hau zabera hau da, geroz egin dugu. Hain bizkai barruko estirian ezakera eta idazkera batzuk, baina edonon haitzen dirianak ipini dodaz, Gipuzkoan Bizkairaz egiten daben herrientzat egokiagoa izan dadin, eta alkar batuago eta geroago eta antzekoagoak izan bihar garierako. Edeiz liburutxo Bizkairaz idazten dugu,
baina oharra hori interesantia jakiteko, Bizkai barrukoak, lekitxar batentzako edo, leak artibai batentzako, dira, mogelentzako ziren barruan, esan daigun, urdai baikoak eta Busturialdekoak eta handik arantzkoak. Hor ziren Bizkai barrukoak. Ego Durango deko, ez da. Baina, aluzkoak, ez da. Da, ostera, Kandido Basabaren buruan dago, Gipuzkoako sartaldean bete barruan, horre egiten da, urantzeko euskera egiten dabe, da horrepe haitzeko moduko euskera modu bat erabiliko da. Hango barrualdeko bitxikasunak edo bitxikeriak edo zuen moduan, sartu barik ez da, Bizkaikua bigungarria kendu egin dut, alperrekoa eta irakurtean askoagoa egiteko baino ez dalako, grafia zaitatzen da, ez da. Gero, hortik jarraitzen daude, hitzartuta batera, gero hortik sartzen da, Krispinabaren goizetik gauera arteko, zer guztiak, ez da. Pasarte, zer guztiak, ez da. Ordu bako zen esan beharreko otoitzak, ez da. Hau, gaurko ikuspegitik, ez da inarreza ulertzen baina, pentsau behar duzue, lehen goizian, eguerdian, jatorduan, Arboz autoostean, Basaldo ostean, egiten izan da, hori, ondino esan antxin ez da, horren, ze esan ez da. Itxartuta batera, ez da batera itxartuta batera dino. Neure salbagia maitagarriaren bihotza. Bihotzaren horretik, ez zuzen bihotza. Bai hau da, zuzaren bihotza, da zen baten, Josura dumen, formula oso bereziz ez da. Gartuta gehitu, zeure maitekasunean nire bihotz hotza. Gartu. Gartu da, garra emor, ez da. Garra eta gehitu. Gehitu. Euskera, askotan egoten naz egite beta, erabiltzen dirian, registro begira eta entzuten dira gauza banagarriak. Eta gehitu bitxen entzuten, gehitu. Baten ugaritu, bestean askotu, ikusten dira beste gauza bat egiten. Beti geureak izan diren registroan, euskara batuaren izan behar, euskara batua dalakoan, eta geureak, hiruren eguneko parkamenak esaten dan bakotxean. Hemen beharroan, elizia baduran, zesoan, jentea saritzeko eta zelurako bidea errazteko, horako zer batzuk, ez da? Puntuak izan dugu, ez da? Jagin agitasun barik, eta jantzi begirune handizagaz, oinaren erzik be, aldaba ikusten ez dara. Oinaren erzik be, aldaba ikusten ez dara, Ama Virginia gaitik jakituna dinua lehiz. Ama Virginiaren irudia. Ez bezkaterik osoan ez dago. Jantzikakoan, beraundikoturik ohe onduan euki behar duzun Jesusen irudia horien ezaixua. Kulturik jaunaz eta onditasunaren aurrean, gurtuten adoraten zaitudaz. Hau da beste gauza bat, askotan darabilien da, aditz bi sinonimoak erabiltzea. Claro, gurtuten, adoraten zaitudaz. Zer da kontua? Gurtu, adorar esateko, ez da klasikoa. Gure klasikoetatik autonomuna mailegoa da, adoratu. Da gurtu azken baten izango da larramen diren errazkoa. Larramen diren dizionario telingutik, eta gero, agurtza, igual, da, gure itzasabido dira. Baina gurtu eta asko dira larramendi, reskata usan asko, emeretziaren minaren azken urte larramendiaren historia eta registro asko bat ez behar, Gipuzkoan Euskal Herria aldizkari bizartezita. Baina, jaro, honek egiz gizonak oskultu ziren. Eta jesuitak izan ez gero, pentsau gure kulturean ez zara frailere guana. Ez dute, kompresibilta zaitu.
nik lez osasunez oheratu zinenetik, zenbat itzartuko eta zirean gaur goizian inpernuan. Hau da beste zerbait, ez da irudi bat. Zenbat itzartuko eta zirean gaur goizian inpernuan edo gaixo. Zango da, lotan dauzela hildira, eta estiralez jainkoaren legian euren bihotza orban bagarik barbela, estiralez orban begira. Euren pentsau barik batzuk infernuan, da beste batzuk gaixo. Ia, osasun honela etorteko almen bai, ez da? Eta gero, ben ikusten dolaz, laukoak batekaz, ez da? Asko maite zituen gure zera, kantetako, zangote, irakurri ala, nik uste honek askotan, elizan kantetan izan dira, eta jesuitak eta horretan elpide euren beste ordena batzuk duen, basita, jesuitak elpide Jesusaren bihotzaren euren saleak edo zeago dute gau, ez da, euren degotua, gaztean bin batu eta horren, ez da. Horrek izaten izan dira moduak, aita kartabera zen, eta gure segurutik aita Agustin Bastartzeak horretan oso finak izan ziren. Esan ez dudana, talen, baina zirela landi egin zituen oso importanteak. Eleiz elearen eta bat zen, kongregazioa sortzea erdietan, eta bestean isinuak. Gero eta zazpitxero bera, ja ezin eren, aldendu bezan, edo eskuta usiak, han horrean. Eta gero, euren txalde hartu eren frantziskan. Eta frantzискanoetan, adibidez baita Ubiduzei, edo eta Etxeberria, edo gero Zarauzik, Nabizkai aldera, zuen mobilu ziren, zutarretan, eta Aibarro, eta Antoni Aibarro, eta Bato Zabala, eta beste bat. Beste bat, txanda pasa bat edo, batzuk urrundu zituen Borduko Borboin hauzia, eta beste batzuk frantziskotarrak gazterako reinu horaz eta berda euren izaera aparagoa sobeto konpontzen ziren, India Ameriketan Kalifornian daun txino dut diezen, gara zunile ziren, ziren duen, baina, jesuitak hain ditu hori duen. Kontua da, euren irakurraldiak eginaz kantatzea, ez da. Andra Mariari zeu zara nire zaude eta malastana hartu nire bihotza begi mintagana, ez da. San Joseri, errubako eguna Jose moiduzu, zaintzaile zaituna garbita baketzu. Aingeru jagolia, aingeru guardakoa, bituzko antik, aingeru jagolia ikasin joan, jamera guarda. Nire aita Jaime Gerexetaren doktrina, aingeru jagolia, erabit esan, aingeru guardakoa ez lehen hau esan. Jagoikoak egoniko aingeru maitia, jagonika zuzendu gaurko egun guztia. Eta holan doaz aurrera eta aurrera, basera. Aita semeak tabernan eta ama alaban jokoan, horrek kopiak, mogeren atatzen zituena, ero hartako kuartetak, hau da, laukoa, boskaz ditzen dienen, gure lesbizonek ondo jakin dituen egokitzen, ekantzen euren norduan. Hau da, herri estetiko hori zen. Eta horretan, abilak izan dira, bai frantzискanoak, bai jesuitak eta bai besteak batzuk. Gero, atokpiatu mutu Candido Basale, jesuita. Eta zer, eleiz ingurritxua bai, baina gero bestetik, ezinbesteko esan beste autore bat, eta ejerzizizua, ez da? Zarina ziren ejerzizizua. Hau askoz lorra dut bat, ez da. Askoz lorra dut bat. Eta hau gero hau gine bat. Baina kontu dara bazen, ez dute, gero handik bueltara etorri ziren ginen, beti eukiditu euren baliabideak. Frantziskotarrak askotan eukizitu. Frantziskotarrak asko sufrindu duen, frantzesak sartu ziren nien,
frantzesa sartu zirean lehenengo 18. mendearen eskenetan, gero Napoleon, eta triskantza handiak egin zituen konbentuetan, eta gero zarea, ez da. Zarauzko konbentua, da Bilbokoan, Bilboko San Franciscoaren konbentu imperiala famosoa, hori biraren karlistaten berrindu eden, ez da. Baina, orden hori indarra asko gatu da, ez da. Baina, bien bitartean, batez be, jesuitak jakin gabe, gero gabe, imprenta bidez, euren testuak eta euren lanak gizarteratzen, abiak izan dira. Eta, abiak eta gero, diru laguntzak eguko zituen, ez da, diru laguntzak eguko zituen, ereiz urrietan gehiago kokatu izan dira, urrietan. Ez herrietan edo, ez alantzasun, ez da, Durangon eta urrietan. Eta urrietan beti egon da, komerzioa beti egon da, diru etorri gehiago, eta nik esango nuke, gure mogelen moduko, edo lantxe bat argitaratzeko, pasau zitu esan oinazeak eta lorrak. Jesuitek, eure behintzak, legez eremuetan atera gabe publika gabe abizan gabe guztia. Eta, sanitazioen jase zizuak, bizkaieraz, emeretzigaren, uste dala, amalaukoa edo, amalauko espanago. Bueno, ya grafia modernoa dagoz, argitaratu ari izatea, hori izan da, izen dago duen, entzeixuen, eta horretarako baliabideak behar izan dira. Eta gure kandidoak ez jakin emak, hori egiten. Aita zainazioan egazizituak, zer dirian eta zela egin behar dirian. Bere euskera, bere estiloari izango duka egiten. Ez dutzo, hau idazten dagoenerako, egoan Bizkaieraz beste estilo bat izan. Bizkai ekialdeko erregistroari eusten dutzen. Zengote, askoz begozoa egiten zakien, zen dugu nahi ekitzilean, lealdeko berretako gudu horre izan. Nire asko txartu ditutu lako zer. Bueno, ez da gini, gustatu nintike nahi gara noletik, ez da. Gero kiot beste kuriosidade bat, zelarin kontuen, atzera etorrite Agustine Kardabera zen ez bakatu. Zera, atzera etorrita, Agustin Basterretxearen bertsoen berzioatara, badira berzio batzuk, oso berandukoak direnak, eta ez direnak, lehen esan dut, Jesu Kristoren pasioa boretxearen egarretzen dara. Baina, badago, nire sortzigun behiruru gehien, beste berzio bat, ohar bat agazaten da. Mila sortzigun behiruru gehien. Hora, lehenengo argitarpen egin zanetik, dago eta nortzera. Horri agertzen da, Jesu Kristo, geure jaunaren pasinio santua. Ez pasinoi santua, ez pasinoi, pasinio santua. Aita Basterretxea, izpaztertarra, bueno, paran dino. Ez egitean, esan dut. Informazioa zeban edo zuzenduko. Izpaztertarrak da jesuiteak Gipuz euskerazko bersoetan ipini bana, ez da egitzen. Berak esan ipini Gipuz euskeraz. Gipuz euskeraz ipini ban, jesuita batek, baina esan, gure aitak horretan ez. Baina gure artean. Idatzit ez karatuko baina. Aita Agustin Basterretxea eta Aita Agustin Kardaberaz biak kongregazioen sustatzaileak, biak Samuelari onak, misioetan asko ibiltzen ziren, honek lagunak izango ziren. Berri hori zen. Ze,
Kardaberaz, Hernaniara izan arren Bizkaian asko ibili zen. Eta Bilbon daukazuen Sagrado Corazón edo hori zutalo dira Granbiaren eskenean dagoena, hori berak nintzen dugu da. Ba, Bilbon, esargoi handia gota zituen, San Antonio eta zituen. Osea, Bizkaiko gizartean oso sartu ditugu. Eta lehen esan dugun, ba, azteken doktrinetari bat, 1863 Bizkaiaz publikatu izan zena, Kardaberazek dituen. Ikasi eban, non? Ez ibal egitxilo partien, gehiago Bilbo aldean. Larramendi be Bilbon egon zen. Zaurdenak, badukan Bilboan zer da, sustrai zendoak zituen, eta dirua euken. Orduen, han ikasi eban. Nongo euskera ikasiko eban, ba, behar bada, ez legitxilo aldekoa, baina bai behar bada Txorierri Bilbo aldean egiten zen erregizikoa. Eta bere azteke zen doktrinea, da, Kristinau ben doktrinea, ez dira doktrinea. Esan dut, gango berbetarei egokitu hau, ez da. Horretan da tira duzu gure zorriak. Ni neu seguru nau Kardaberaz eta Bastaretxea horrek urrean ibilizia. Eta alkarren barri ondo egitzena. Eta geroago, hau ohar honek, biak hilda, irudi urtera, igazten dauen Pasio Santuaren berzinu hau, ganean, oharro egiten dago. Orain urteten dago, Bizkaikoetan garbiago, leunago, neurtuago eta bizkorxeago. Durangon, Manuel Vita, 1800. Baina, hau ez da. Ez abizti Bastaretxea, ez Kardaberaz. Ez bata ez bestea. Hau da, hor bezineko. Baina, geroa garainean. Zeraitik egiten da binda barriro, bakaro, bai Florentino Elosuk eta Durangon impresore potenteak egon dira, honek ekizelako, honek urten bidea lukien, honek saldu egiten ziren, ez ematen txakurrean edo sentimotan izango ziren, saldu egiten ziren, da honek banandu egiten ziren. Eta herrietan, etxeetan, familietan behazko, eta urten bidea lukien. Eta horren impresoriak egin egiten eben, horrek ateratiko. Da, jatorrizkoa ez eben eurriko, mende bat garinera igual, Bilbon bai igual ez eukien Durangon, dana darakoa gaitik, berzioa da guztiz diferente. Bueno, ez dakit, horretik igazegin ganean. Hauren, bat batean, ez dakit, laburra egin zen, luze egin zeu egin. Zitalen bat izatea, preguntas, ez du egiteko, ez da. Nahiko neban, nahi neukean, ez dakit, ekarri ditut edo zerean izan, atailo batean eusartzea, edo hurren dut, askoz Roberto Vitreiz, beste, doktoretasun bateraz, ze gaur egun azken baten, geokorak legezarrien gabiltzan bakarra, ez izango dira, honek, ez dakit, bai politikoak eta bai gainerako gaineak losperak dara da. Pentrai bidez eta beste PowerPoint eta beste gautera ikusten dut. Berdin, ez da. Horixo. Posit, hori naz, deskarrik asko, gau bidekin nagoen, denuntzionko, asko ondragarria da, askoen biblioteka, izango biblioteka honetan egin izanak lehen, sokarizaren artera barazia duen, eta gero, ikusi dut, Eusebio Maria hartko ere izena dugu. Lehen ekatu dut, Eusebio Maria nik ereketzio nahi nuen, zautu, Bilbo, bai. Bizitzan, guk indautzu egiten Labeiru fundazioko zera, egoitza, zaurretzakalean, eta bizitzan entxebeago, hori zinez aldatu zerago, baina zerean, indautzuko klaseago baino beratxoago, beran itxian etxeukan. Sarri profesan, beran etxetik, guana, eta gure igual etxebarriagaz eta gugazetan egotesan, asko, gozu bat izango dut, asko eskartu eban, Jaurlaritzaren bitartez, Bizkaira arautuan, Alfonso Irigoyen bitartean izan, talde batek ipini genuen, hezkuntzaren babesagaz,
Horako, liburtxu bat, liburu bietara egin zen, bat azan, deklinabidea eta aditza. Observazioa, zabarrak hasetan, da gero, Euskal Joskera. Baina, da berabe lagun egin duen, ze oharrak eta egizanetan berriro diagnoziako zen ez da, Euskal Zalbat zurik gabilak izan, da berabe eta asko postu zen. Da, nik asko maite dodan idazle bat, ze Gustautxakon, Bizkaigaren ere moan orduan egon, talde bat, esan egun, esatxerik ez grafia baturik, gure grafia baturik onartzen ez ebana. Eta berantzako endregua esan, ze bera esan estilo horretako ez jokera horretako. Orduen gugaz, bat egin bai. Eta gugaz atera zituen, labailuren bitartez, okerestan dago liburu bi. Batetik bestera, eta zer bestean? Arranegi, igual, esan da. Arranegi. Eta hirugarrena jaioko dira berri. Berak, eskinan zurrebili, ziren, siempre bersoak ez da, jaioko dira berriak, da, puntu horrek izan duzuen ditan, siempre nazio bat. Bueno, gugaz askoko da bertu. Batez bera bizizan urteetan gordin, buru oso argi dukan, da zarea zen eta puretxe duen, egiteko gailegin bat gugaz ekonomiztako. Igatzetan nintzen dizkaria dela deukan, da hor bidatzi duen. Begira, alkarlanak zeba duzen dut. Eskerrik asko, Adolfo. Eskerrik asko dino, eta aipatzi harren, da. Bazenan ez dugu aipatuko, laguna bagendua. Hori da. Lagendaren duan da gure arteko duan. Nik eneban ezagututa beraren eta bera hori nik eban da bagu beran da uzaizu gara. Baina berak eta guztinik eta horre iba jabotu da dizen zera, Euskadi, gure periodikoa, eguna egibena, honek izan ziren ez da. Karen, ari mendiarrieta bezin dago ezin edure izan. Astoriara egin edena. Da finenak honek dio, beste batzuko ziren, baina honek ziren emoitzuenak. Da jakin dabe, dago importantea da, Bekitzio, jakin dago, izango zio batzuk izan den asko eba itxigen, zindot, danak asko daukan, ez da. Eskerrak danak asko daukitzeko gai izan zana, Euskaltzaindia ez eban etenik ezagutu, eta asko eri eskerrak aurre egin bat. Eta gero gure zera, etorten zan, bere zeretik, bere indautxutik, Euskaltzainiko kalera eta labai gure eta etorten zan, lan asko eta guzti behin bat. Zan da egun, ez eban behar bada, zarat asko ingo kalean izan. Baina batzuetan, nik gogoan daukat beste da, asko ez dakit, Ameriketako pastorentzako, Banko Bizkaia bat egin, aldizkari bat, Banko Bizkaia interesa eukan, hango pastoretan gai dago begizanak, euskaraz irakurri egin eta hemen kontemporan hori zinezkoa zen, hori euskarazko berzioa, bada biziko egin. Bueno, batxalo bero bat Adolforentzat, eta mi esker.